Oso ondo, ez, azkenian kluban helburua zan, ba, azkenengo partidu hauek hartzeko alde batera usteko futbola, bakarrikan gurian pentsatzia alde batera utzi eta alde batera utzi eta futbola ba, gure erara eta ludikoki disfrutatzia eta helburu horrekin jungera, boltainara eta gisa zan lortu dugun helburua da, ez. Ba, nik uste bai ez, ez, nik uste ekipoa oso nik uste danako oso ondo pasau degula, gauza desberdinak ditugu, deportia indegu, izerrexia bota dugu eta azkenian ba, dana batera gongera eta karta joko nebile gera, eta nik uste hori ere importantia da grupo polis bat itxeko, ez da, beti izan gera grupo fuertea, baina nik uste dut olako gauzak ondikan eta geixo fortalizetzen debela, ez. Ba, bueno, klaro dagoena da, ba, orgo izan gabenian ere, ba, ekipoak geixo ikusten digute, ez da, azkenien entrenadore bakoitza bilatzen da, o, ba, aurkari izan kontra nola jolastu, eta kasu horretan nik uste dut egisa dela, ba, urkarixak erotak geixo ezagutzen digutela zindan gure era eta zintzun dian gure punto fuertiak, ez? Da, kasu hortan nik uste egisa dela geixo analizako digutela, baina, bueno, beste alde batetik ere gu gure aldetikan nik uste klubak lana oso ondo itxen dabala beste ekipoak analizatzen eta guk ere gurian nik uste ondo gabizela senti horretan, ez? Baina, bueno, importantiena da bai etxian da bai kanpoan ez ditugula bate partido erretzak eta partido askotan, ba, rival direktuen kontra jolastu beharko dugula da hori izango dela partidua, ez? Nola organizado nola planteau partido hoiek izango dela urte bukeran dune hongo geran ikusteko aukeraz. Bueno, helburua nerea kolektiboa da, ez azkenean zen, bihotzetik nire helburua reala Europan ikustia da, kasu honetan oin arte oso jolai asko jokaleten jokalari izan naiz, ba, kasu honetan ni badakit jolazten badet posita ez badet jolazten ere ez. Ni uste importantiena grupua dela, 11 jokalarik ez beti jolazten da planteamendu desberdinak egongo dira, kanpo desberdinak eta nik konbentziutan dauta dintzatu egongo dela aukeraz.